June, zuk nola definitzen duzu zure burua? Egin dut joan etorri moduko ibilbide bat, bai? Orduan berez bisexual bezala definituko nuke, erakarpena sentitzen dudalako genero desberdinekiko, baina harreman heteroak izan nituen eta horrekin apurtu nuenean pizkat feminismotik ezagutu nuen lesbofeminismoa, ez? Eta boiera identitate politiko moduan hartzearen apustu hori egin nuen nolabait. Orduan orain aldi berean konektatu dut aktivismo bisexualarekin eta baita ere ulertu dut izan daitekela espazio politiko interesgarri bat, orduan bi boio edo, nabil batzutan bi, batzutan boio edo zergatik aukeratu behar dut, ez? Eta zer da boiera? Boiera da pizkat lesbiana politizatua edo, da estrategia bat betidanik egin duguna LGTB komunitatean eta hori da iraina gure alde jarri, ez? Neutralizatzeko eta iraina harrotasun bihurtzeko, ez? Bisexuala zarela konturatzeko prozesua luzea izan da? Nik uste dut txikitatik sentitu naizela bisexuala eta txikitatik gainera jakin dut nire sentipen, mutilekiko sentipenak edo sozialki onartuak zeudela eta besteak ez? Orduan badibidez txikitan eskolan, nik banuen nobio bat, nik ez dut ez da bere izena gogoratzen, baina nire familiak bai gogoratzen du. Aldiz, nire neska lagunekin egin nituen horrelako umetako jola erotikoak, musukatu edo horrelako gauzak edo gorputzak esploratu, eta hori inork ez daki, hori sekretuan bizi nuen, ez? Edo erakartzen dinduten aktore gizonezkoak eta emakumezkoak, baina jartzen nituen logelan Leonardo DiCaprioren posterrak eta ez Kate Winsletenak, ez? Orduan beti izan dut hori, beti izan dut gogoan dut Mekano taldea maite nuela, Ana Torrojak gizonaren roletik edo abesten zuenez, ez dakit, kantatzen bazuen te dijenen adame un beso, horrek pizten zidan zer barruan, ez? Orduan, bai. Bi bollera zarenetik zoriontsuagoa zara? Bai, zoriontsuagoa naiz. Askotan edabidekin gertatzen zait, ez kazetari erroletik, baizik eta elkarrizketak egin dizkidatenean, askotan galderak beti dira, ze diskriminazio bizi duzu lesbiana izateagatik edo bisexuala izateagatik, eta inoiz ez didate galdetu, zu galdetutakoa, ez? Zertan hobetu da nire bizitza. Eta hori galdetzea izango litzateke, hori, oso importantea. Adibidez galdetu egin didate elkarrizketa, ama boioa naizelako, galdera zen beti hori, ez? Ze arazo dituzue ama lesbianak izateagatik. Eta, nire lehenengo impultsoa zen esatea, aizu, ezken ikustu dut, ama boioa izatea, ama heteroa izatea, baino horrezagoa dela. Azkenean, gara bi pertsona oso implikatuak zaintzan, badaukagu, ideologia bat aman komunean, printzipio batzuk, mundu ikuskera jakin bat, eta iruditzen zait, adibidez, asko feminista heteroek asko esaten dute, gizonek egiten dituzte etzeko lanak, baina karga mentala, ama mentala emakumeak daukala, amak daukala. Gurean hori ez da gertatzen, adibidez, ez? Orduan, gizarteak asko dauka ikasteko LGTBI komunitatetik? Nik baietzu uste dut. Nik uste dut, tamalez joera da kontrakoa, ez? Gizarteak gu onartzen gaituela, sartzen gara molde heterosexualetan, ez? Eskontzen ez bakarrik jendartearen iritzia, baizik eta iruditeria, ez? Beti lesbianak agertzen gara, eskonduak eta seme alabekin, ez? Baina legeek ere sartzen dute, hau. Adibidez, lesbianon kasuan, seme alabek izateko bi ama juridikoki aitortuak, legeak eskontzera behartzen gaitu. Eta bestetik, eraman behar dugu ziurtagiri bat, klinika batena edo ospital batena. Orduan horrek oztopatzen du bestelako alternatibak. Nire ustez hori pena da, askotan gehi eta lesbianok akordioak egin ditugulako seme alabak izateko. Eta orduan horren ondorioa da, hori, sisteman sartu behar dugula, ez? Orduan iruditzen zait, alternatiba egokia, niretzat alternatiba desiragarria bada, gure artean umeak ekartzeko akordioak izatea eta familia ez normatiboak eratzea, baina sistemak traba pilo bat jartzen ditu.